Eguerdión, buenos días. Me acompañan en esta presentación de Gatzaren Eguna Mesortzi, que se celebrará el día 21 de octubre, Jon Zuazagoitia, que es concejal del Ayuntamiento de Leintz Gatzaga, y por otra parte Ana Airiz, que es la responsable de turismo dentro de la comarca de Bagoyena. Este es un día, pues el día grande, ¿no?, de Leintz Gatzaga, el día 21 de octubre, una jornada pues tejida con muchas complicidades y colaboraciones, desde la parte turística, pero también desde el desarrollo rural, o por otra parte también, pues con alguna iniciativa que pone en relación la madera y la sal, ¿no? Una colaboración que viene de la mano de Baskegur. Baskegur es la asociación que tenemos a nivel de Euskadi, profesional del sector forestal, y precisamente, pues leyendo aquellos ejes estratégicos con los que está trabajando Baskegur, pues he dado en identificar cuestiones coincidentes precisamente con las que estamos trabajando en turismo mano a mano con el sector turístico y con los profesionales del sector, y también con las comarcas, ¿no?, con los profesionales del turismo en las comarcas. ¿Por qué lo digo? Porque su trabajo viene encaminado y orientado hacia la competitividad, hacia la formación, hacia la internacionalización y hacia una cuestión que para nosotros es prioritaria, la sostenibilidad y medioambiental, ¿no? Hablando de la sostenibilidad, pues bien es cierto que nuestro objetivo fundamental durante estos años está siendo el hecho de redirigir los flujos turísticos hacia los distintos espacios del territorio de Guipúzcoa, y en este caso hacia el interior, ¿no?, hacia de Bagoyena, poniendo en valor precisamente aquellas cuestiones que nos identifican, aquellas cuestiones en las que somos fuertes y aquellas en las que tenemos un relato. Y si hay un relato y una historia, es precisamente en el hecho de la sal en esta localidad, ¿no?, en Leintz Gatzaga. Por eso todo ello nos lleva a esta jornada, al día 21 de octubre, nos lleva al Museo de la Sal, pero nos lleva también a aquellas cuestiones pues que yo creo que rodea, ¿no?, a lo que es el hecho patrimonial y de la historia, como es la gastronomía, por cierto, con un número importante, destacado, ¿no?, para lo pequeñito que es el municipio, de restaurantes. Y pues además también nos lleva hacia otros relatos, como decía antes, ¿no?, la relación en este caso con la madera. De los objetivos y de las actividades que están previstas para el día 21 de octubre, a las que yo quiero invitar expresamente a guipuzcoanos, a donostiarras, y por la cercanía yo entiendo también, evidentemente vascos en general, pero por la cercanía yo creo que también alaveses, ¿no? Jon, tuya es la palabra. Vale, eskerrik asko. Behar dut, ezta? Bueno, Gaskintzak eman zion izena herriari, izanak eman zion izena Leintz Gatzagari, eta hortxe dugu, Gaskintza izan be, 50. urte, 50. hamarkadara arte jardurarik nagusiena herrian, ezta? Gaskintza izan da. Orain bagabitz horren buelta batzuk ematen, eta izenetik izanera nahi dugu berriro jauzi bat eman, ezta? Eta norabide horretan lantzen ari daudala, herriko beste hainbat elkartekin eta gazitzen egitasmoa. Eta gazitzen egitasmoa da, bere garaian gatz fabrika, 70. hamarkadan itxi zen azkenengo gatz fabrika, eta gero berrestu egin zen ingurua, 2000. urtetik aurrera gatz museo bat martxan da bertan, eta orain garaia da, beste saltu bat emateko eta museua bai, eta heziketa ikuspegi hori garatzen jarraitzea bai, baina ekoizten hastea eta merkaturatzen hastea gatza, eta Gipuzkoako saltokietan gatz hori eskaintzea kontsumitzaileari, ezta? Eta horretan ari gara orain,
Eta zentzu horretan ospatu nahi dugu, urriaren 21-eko eguna, ez da, Gatzaren eguna. Gauza guzti horreik, relato guzti horreik mahai gaineratzeko eta partekatzeko. Eta garbi daukaguna da gainera, Leintz Gatzaga ez dela gezaltza bakarra, ez dela Gatzaga bakarra Euskal Herrian, badaude beste batzuk, ez gara bakarrak gatza ekoizten, eta gainera ez dugu bakarrik egon nahi. Bai? Eta egun horretan ere, gurekin egongo dira beste gezaltzak edo beste herri batzuk gatzagak dituztenak, ezta. Hori bai, ez gara bakarrak gatza ekoizten, baina gauza bat azpimarratu nahi dugu. Bakarrak izan bagara guk ekoizten dugun moduan ekoizten. Ez dago besterik guk ekoizten dugun moduan ekoizten duenik Euskal Herrian. Bakarrak gara Euskal Herrian. Eta are gehiago, bakarrak gara penintsulan ere. Penintsulan ez dago guk ekoizten dugun moduan ekoizten duenik. Eta esan barik doa, Gipuzkoan bakarra garela gatza ekoizten. Beraz, Gipuzkoako gatza geurea da, ez da. Gure bereiztasun hori, esaten dudanean bakarra garela gure ekoizteko modu horretan, guk eguzki handirik ez daukagu, eguzki berorik, bai, batzuetan bai, baina ez da nahikoa lurruntzeko gatzuna, ez da. 5 iturburu ditugu, gatzuna jariatzen dutenak, eta horrek dorletan jarri, bandeja batzuk dira, dorlak, hortik dorleta izena baita ere, ez da, dorlen lekua. Eta dorletan jartzen dugun gatzun hori zutan jartzen dugu. Basoa badaukagu, eguzkirik ez daukagu, baina basoa badaukagu. 14 kilometro karratu daukagu baso Gatzagan. Gipuzkoan ere, esan beharra da, ia 80 edo publikoa dela. Gipuzkoan ere kasu bakanetakoa da hori. Eta gainera, espeziei begiratzen badiogu eta Ostozabaleko espeziedun basoak dira. Basoan aberatsa gara. Eta baso hori bizi da gatzari esker. Eta gatza ekoiztu dugu basoari esker. Sinbiosi bat dago hor, ezta. Eta hori mantendu nahi dugu, horrela mantendu da basoa aberats, eta horrela aberastu da baita ere herriaren garapena, ezta. Eta hortik jarraitu nahi dugu, basoare etekin ataratzen, zua egiten, dorlak zutan jartzen, beti ere zu txikian, poliki, zu txikian, eta hola lortzen dugu guk azeleratzen den gatz hori, ezta. Gatza aberatsa, mineraletan aberatsa, sodioan basua, eta gatz berezi bat, gurea dena, ezta. Guk esaten dugu gure gatza basoko gatza dela, zu txikian erauzia. Eta hori da noi ospatzeko eta partekatzeko beste gezaltzekin, 21an, hitzordua daukagu Leintz Gatzagan, Gatzaren eguna ospatzeko, programa oso zabala daukagu, bertan izango dira beste herri, Gatzaga dituzten beste herri batzuk, Añana horri izango da baita Jaitz, erderaz Salinas de Oro ezagutzen dena, baina izen hori hasi beharko ginake, gehiagotan esaten, Jaitz, Naparra, baita ere artetakoak ere izango ditugu, eta Euskal Herritik harago jota ere Saliesekoak hor izango ditugu, Biarnotik etorrita, izan ere zenidetza bat egingo dugu, ekitaldi bat egingo dugu, eta zenidetza egitasmo bat lantzen ari gara eurekin, interesgarri ikusten dugulako, gutxi gora bera geografikoki hartuta ere bidasoatik erdibidean geratzen zaigu batei eta besteai, distantzia aldetik, harremanak egin ditugu, oso harreman onak, eta agian hizkuntza aldetik ere baliagarri izango da, bai euskararen garapenerako, baina baita ere Biarnoaren garapenerako, ez da, Gaskoiaren garapenerako ere, hor apur bat kulturalki ere sakontzen hasteko. Eta Poza de la Sal ere, Gaztelakoak, Burgosekuak hauek, horrek ere egongo dira, ez da. Oraindik badauzkagu beste gezaltza batzuk, baieztatu gabe daudenak etorreko diran edo ez, Gatzaga Buradon, Arabako Adibidez, edo Elgorriaga Nafarra baita, ez da. Baina, horre ospatuko dugu, eta programa, esan bezala, nahiko zabala daukagu. Gatzaren eta produktu ekologikoen azoka daukagu, erakusketa egongo da, Maitek esan duen bezala, Baske egurrekoak han egongo dira, jolasak izango ditugu baita, egurrekin, Zurezko plaza jokuak, Jakoba Rekondoren hitzaldi bat izango du baita, Saliz de Bernekoekin, Saliesekoekin hitzarmen, zenidetza ekitaldia egunian bertan egingo dugu, publikoa, herri Baskaria egingo dugu, ekologikoa baita ere Baskaixa, eta gero, kontzertuak ere, apur bat dantzaldi, musika aldetik ere, La Jodedera, musika kubatarra bertan izango dugu. Horretaz gain, eta Gipuzkoa zabala danez, eta gu Leintz Gatzagako pentsatzen dugu Gipuzkoako lehen herria gu garela, ibaiak goiti berazten dialako, itxasertzetik ere etorriko dira, Irun eta Hondarribitik ere etorriko dira dantza talde batzuk, dantzak partekatzeko eta herrian egiteko, ezta. Honi dira Lagun Artean eta Jeiki Adi.
Eta gero, baita, esan barik doa, bizitak museoan egongo dirala, 3 bat txanda egongo dira, hizkuntza guztietan, eta, gonbidatuta Gipuzkoar guztiak, eta Euskaldun guztiak, eta Euskal Herritar guztiak, ez da, zer esanik ez. Horretaz gain, izango dugu baita gatz xaboien tailerra, guk gatzarekin ere badaukagu beste gazte batzuk gatza egiten dutenak, guk xaboia egiten dutena, gatza ematen diogu eta xaboia etortzen zaigu bueltan, tailer bat izango dugu bertan, xaboia nola egiten den gatzarekin, txokolatea ere egiten dugu, guk gatzagako gatza oinatira eramaten dugu eta bueltan oinatitik txokolatea etortzen zaigu, ez da. Horren horrako lankidetzak eta elkarlanak badaude eta hortik jarraituko dugu. Eta horixe da, gure ekitaldixea, ez da zerbait utzi dudan programatik, zeudutik zerbait pai, ze gauza asko sartu dugu programan, baina, etorri eta gozatu. Egun osoko ekitaldia dela, goiz eta atzaldi, orain arte bakarrik goizeko ekitaldi bat izan dela, bai, gero, jarduera batzutan parte hartzeko izena emateak komeni dela aurrez, bai, mendi bilaldian ero xaboien tailerrean, bai, parte hartzeko izena eman behar dela, eta gero gogoratu autobus zerbitzu bereziak ere izango direla, bai, orduan, Lurralde Osoko web orrialdean horra salduko dira zerbitzu berezi horiek, urreratzeko Gatzagara. Eta eskerrak eman Foru Aldundiari, ainarrera ona itxeagatik. Nikua. Bai, hala. Bueno, oye, pues qué bien, ¿no? Que tenéis autobús y todo. Es que aquí tenemos un contacto con...